lehen islari aurkeztea. Oslen Turetzi medikua da ikasketaz, ikertzaile akademikoa eta enpresaria. Turetzi eta haren bazkide, Ugur Sahin doktorea, aitzindariak izan ziren RNA mezulariarekin egindako txartoetan. Haien potentzia hobetu zuten eta gizakietan arrakastaz erabiltzeko modua aurkitu zuten. La importancia. Hitzaldiaren izenburua honakoa da. Komunikazio molekulera immunitate sistemarekin. Eta medikuntza eta fisiologia saria eman diote du Brazen Katarin Kanekok jasoko dutena. Gaurko gure izari dagokionez, pertsona funtsezkoa izan da txertoaren karrera horretan, bera BioNTecheko kofundatzailea eta sortzailea da. Eta hainbat ikuspegi onkologikoen garapen teknologikoa egiten du, eta 30 entxegu kliniko baina gehiago gai begiratzen ditu nazioarte mailan. Gainera, 10 sari ospetsu jaso ditu, eta 500 patente baino gehiago ditu. Bere hitzaldiaren izenburua honakoa da, komunikazio molekularra immunitate sistemarekin. Ardezagun txalo bero batekin. Dear hosts from the DIPC, dear dearest lagunok, DIPC-ko lagunok, plazera handia niretzat gaur hemen egotea. Antzoki zoragarri honetan, Euskadin hiri eder honetan, mila esker niona gonbidatzeagatik, benetan pozarren nago. Zientzialariek bi indarratzen ditu oinarrian jakintzarekiko grina eta bestalde egin dezakegun ekarpena, kausa zabal bat egiten diogun ekarpena. Naiz eta ondarrale bat bestela ez jarri. Eta hasteko horixe partekatu nahi nuke zuekin, ez? Inspiratzen gaituen kausa garrantzitsu hori, sistema immunitarioaren arloan, orain azalduko dudana da. Duela urte asko, minbizia eren aurka egiten zuten mediku askok mezu lazgarri hau eman behar izaten zieten, beraien gaixoa izaten zieten, ez dago zure gaixotan esunereko sendagairik botikarik. Irudika dezakegu zeinen gogorra izango zen orduan berri hori jasotzea. Ez diegu mezu hori eman nahi gure gaixoei. Hobeto hitzen diezue orain? Ez, badirudi ez. Eta hemen? Behar bada hemen hobeto? So, in the evening and in the nights, we were at the lab bench and were going down the rabbit hole of science. And there were... Esan duen bezala, guk ez dugu mezu hori eman nahi, eta honek mugitzen gaitu. Horrek garamatza ikerkuntzara. Zelulak, minbiziaren zelulak ikertzera eramaten gaitu. Albistori eman naiz izate hori, garatzen di joaz, zelula horiek arruntizatetik pasatzen dira, ausazko aberrazioetara, ikuspegi genetikotik, DNA-an. Aberrazio horiek esan bezala ausazkoak dira, eta horregatik minbizi bakoitza bakana da, berezia da, ezberdina da, nozitzen duen pertsona hori bezain bakana. Eta horrek aramatza esatera, ez dagoela botika jakin bat denentzat balioko duena. Ez du guztiontzako kafearen itxurarik. Gero, sistema immunitarioaren indarrak ere oso garrantzitsua dira, oso interesgarriak dira ikertzeko. Horiek ere aldatzen joan dira denboraren poderioz, defentsa lan bat egin behar da, aurkariaren aurrean, arerioaren aurrean, eta indarroiek berezituak izan behar dute.
Neri gustatzen zait hauxe irudikatzea, ezta? Zelula hoiek hiltzaileak direnak ninja hoien bidez, ezta? Oso indartsuak dira. Ninja hoiek, alderantziz, ninja hoiek oso indartsuak dira beste indar hiltzaile hoien aurka. Beraz, hemen defentsa lan bat egongo da, aberrazio hoien aurrean, hoiei aurre egiteko, baina ez hainbeste barruko aberrazioei aurre egiteko. Eta galdera da, horretan eragin daiteke? Alegia, gure minbizi paziente hoietako bakoitzari erantzun bat emateko modua lortu dezakegu? Tira, hor, egin dezakegu, baino txertoetatik abiatu beharko genuke. Hemen aererioa daukagu eta poster horretan jarri dugu, afixa horretan jasi dugu. Eta oso zehatz egin behar dugu aererio horren aurka. Tresna jakin bat behar dugu, modu oso zehatzean deskribatzeko aererio horren itxura, zer nolakoa den aererio hori. Bigarrenik oso indartsua izan behar du, eta indartsua izate horrek badu garrantzia. Beraz, afixa hau zabaldu egin behar da. Leku guztietan ezagutu behar dugu, horrela indar asko prest egongo dira aererioari aurre egiteko. Hirugarrenik, lengoaia argi bat, hizkuntza argi bat behar dugu, jarraibide argiak. Zer egin behar da? Zer egin behar du sistema immunitarioak erasotzailearekin bat egiten duenean, erasotzailearekin talka egiten duenean, aurre egin behar dio. 80. hamarkadaren amaieran teknologia batzuk zeuden, aztertu genituen, pentsatzen genuen balio zezaketela, txertoak garatzeko bidean, baina ez zituzten 3 baldintza horiek betetzen. Sistema immunitarioarekin behar bezala komunikatzeko alegia. Eta orduan iritsi ginen RNA mezularira. Hau da, teknologia, punta-puntako teknologia da, guk 71 aurkitu genuen, hor bi argitalpen egon ziren, 9 zientzialaren eskutik, horietako batzu dauzkatzue hemen, horietako 3, molekula jakin batzuen aurkikuntzaz hitz egiten zen. François Jacobek argitaratu zuen artikulu bat printzipioa deskribatzen zuena. Alegia molekula horrek zen nolako eragin zeukan zelulen prozesu garrantzitsuetan. RNA mezulariak modu natural batean eragiten du gure zelula guztietan eta beste organismo edo gorputza askoren barruan. Nola funtzionatzen du? DNA daukagu, informazioa daukagu, beraz, kodetuta dagoena, horrelako gune berezi batean zelularen barruan. Nukleoan, mamian, eta hor babestuta dago. Eta hor, transkripzio izeneko prozesu bat gertatzen da. Non, informazio bilbe batzuk, informazio zati batzuek sortzen dira eskatu ala. Horri deitzen diogu RNA mezularia. Babestuta dagoen inguru horretatik ateratzen da, zelularen barrutik ateratzen da, eta ribosometara pasatzen da, bestelako organulo batzuetara. Zer dira horiek? Proteinak fabrikatzeko fabrikak dira, ez? Garraiatzeko zinta moduko zerbait da. Hor informazioa dago eta informazio hori pasatzen joan behar da. Eta hori itzuli edo egin behar da. Hori eraman behar da edo traslazio bat egon behar du proteinak sortzeko. Proteinak askotarikoak dira. Proteinek bizitza koordinatzen dute. Halako osagaia dira, zelulak sortzen dituzte eta molekula oso garrantzitsuak dira. Beraz, RNA mezulariak bere lana egin ondoren desagertu egiten da. Irudika dezagun prozesu hori. RZ
sorta bat eukiko dugu, errezeta hartuko dugu, eta hori sukaldera eramango dugu, hor RNA mezularia sortuko da, gero sufla egingo dugu, eta horiek proteinak izango liateke, eta ondoren ja, errezeta hori bota egingo dugu, ez? Errezeta hori geneukan paper hori, bota egingo dugu. RNA mezulariak traslazio itzulpen lan hori egiten du, kode bat ikusten du hor, 4 oinarri eta nola gertatzen den traslazio edo itzulpen hori proteinatan gauzatzen dena, eta hor abian jartzen den teknologia oso zehatza da. Tardun, galdera izango litzateke, zergatik ez erabili RNA mezulari hori sistema immunologikoarekin komunikatzeko? RNA mezularia erabili dezakegu horretarako? Informazioa pasatzeko poster hartatik, lehen ikusi dugun poster hartatik minbizidun zelulaietatik, nola egin dezakegu hori? RNA mezularia ez da posterra bera, oinarri bat baizik, eta oinarri hori gero erabiliko dugu askotan inprimatzeko poster hori, ez da? Eta iruditu zitzaigun, ideia hori oso modu erakargarria izan litzekeela RNA mezularia erabiltzeko. Txerto moduan erabiltzea bururatu zitzaigun orduan, baina ulertu behar dugu prozesu horretan hobekuntza asko egin behar izan direla, 90ko hamarkadan, desabantaila asko zeuden, arazo asko zeuden, RNA mezularia etzen kontuan hartu oso bizitza laburra dutelako, oso iraupen laburra daukatelako. Dosi altua behar da, RNA mezulari dagokionez, eta horrek proteina gutxi eratzen du, beraz efektua ez da ingarrantzitsua, hain nabarmena. Baina hori erabiltzeko eta optimizatzeko moduak aurkitu behar ziren. RNA mezulariak osagai ezberdinak ditu. Hemen ikusten dugu zati bat, eredu bat edo patroi bat ikusten dugu, postraren patroi hori edo txantilloi hori, proteinak sortzeko erabiliko duguna. Fabriketan, lantokietan, plaka sortzaile moduan erabili daitezke, proteinen fabrika horiek, ezta? Hori, aztertutakoan, konturatu ginen, ingenieritza molekurala eragiten baldin bagenien, lortu genezakela RNA mezulari horrek luzarago irautea pazienteengan, eta proteina sortze hori optimiza genezakeela. Hori guztia bateratutakoan, magnitudea handitzea lortu genuen. RNA mezulariarena hain zuzen ere. Eta horrela denbora askoz luzeagoak lortu genituen. Beraz, ingenieritza molekularra, tarte hoiei, zati hoiei dagokienez, hoiei esker sortu genuen RNA mezulariaren indarra, potentzia handitzea. Magnitudea handitzea eta hobetzea, beraz. Weizmannak lankidek beste bide bat hartu zuten eragin bera lortzeko, emaitza bera lortzeko. Beraiek kimika aldatu egin zuten RNA mezulariarena, eta beraz lortu zutena izan zen zelulek horiek errekonozitzea ekidin zuten. Hala, RNA mezulariaren efektua handiagoa izango zen, pixka bate eskutatuta bezala geratuko zelako. Beraz, diseinu molekulari esker eta kimikari esker, emaitzako hobetu izakegu RNA mezulariaren erabilari dagokionez, lortzen duguna da erantzun immunologiko handiagoa, indartsuagoa. Jakina, horrek hobekuntza bat ekarri zuen, lorpen bat ekarri zuen baita ere, zehalako batean horri esker, RNA
RNA mezulariaren potentzia indarra handitu genuelako eta horrela eragina zehatzago eta handiagoa izango zelako. Hobekuntzarako beste arlo bat ere bazegoen, txerto bat erabiltzerakoan sistema immunologikoarekin komunikatu egin nahi dugu eta beraz txertoa eraman behar dugu komunikazioa gertatzen den leku horretara, zentzua duen puntu horretara eraman behar dugu. Hala, gorputzean organo ezberdinak daude, organo zehatzak, konpartimento linfozitikoak, behazun horietako bada, gorputzean ganglio linfatikoak dauzkagu, horiek dira lekuak. Leku horietan gerta daiteke komunikazio hori. Erreakzio immunologikoak hor gertatzen dira. Entrenamendu zelaiak bezalako zerbait izango lirateke. Eta hor, mota ezberdinetako zelulak daude. Horietako bat dendritikoa da, eta zelula berezi hori, espezifiko hori, izango litzateke entrenatzaile baten antzeko zerbait, ezta? Sistema immunologikoari dagokionez. Zer nahi dugu informazio patroi hori, formula hori, zelula horietara iristea. Zertarako entrenatzaile horiek beraien armada entrenaz dezaten, generalak baitira, agintariak baitira. Beste zerbait ere ziurtatu beharko genuke, nanopartikulak garatuko direla. Horiek barrutik, odoletik sartzen dira gorputzean eta organo horietara joaten dira. Organo horietaraino iristen dira zelula dendritikoetara iritsi ala izateko. Eta bertan gertatzen da sistema immunitarioaren entrenamendua, prestakuntza. Hori erabili zen hasierako posterrura kopiatzeko eta zelula hiltzaileak entrenatzeko. Horiek izango baitira erasotzaileak. Mugimendua hemen ikusiko dugu. Ez dakit urdinez ikusten duzuen, gardenki horretan, zelula urdinak dira minbizi zelulak. Eta horiek dira sistema immunologikoaren hiltzaileak. Entrenatuta daude minbizi zelula horiek aurkitzeko, horiengana iritsi eta ondatzeko, akabatzeko, ez? Heriotzaren musua deitzen diogu horri. Aurrerapenei dagokienez lortu behar da mezulariaren indarra handitzea, ez? Erantzuna indartsua izan dadin sistema immunologikoaren aldetik. Hasieran etzen hori lortzen, baina pixkanaka lortu dugu eragin hori gero eta handiago izatea. COVID-19 kasuan, zer ekarri zuen aldaketa horrek edo bekuntza horrek? Gai izan ginen txertoa komunitate globalera eramatea. Zergatik, potentzia maila handia lortu genuelako eta horri esker poltsa hau nahikoa izan zen 8 milioi dosi sortzeko. Indar horrek, potentzia horrek, krisi global baten aurrean, pandemiaren aurrean ezinbestekoa izan zen. Behar bada gogoratuko duzue, aurkezpenaren hasieran minbiziaz hitz egin dizuet. Eta esan dizuet minbizi bakoitza bakana dela, berezia dela. Eta minbizi paziente bakoitzak berea duela, berezia dela, bakana dela. RNA mezularia erabiliz lortu dugu modu, versatil txamarra, edo nahiko malguan lan egitea, ez? Banakako txertoak sortzea. Demagun minbizia duen paziente bat daukagula, gaixo bat daukagula. Aztertu egingo dugu, minbizi hori. Azken belaunaldiko azterketa egin dezakegu, minbizi hori aztertzeko. Eta inteligentzia irudimen artifiziala ere erabiliko dugu, hautaketan lan bat egiteko.
jarraituko ditugun operazioak zehazteko, behar bezala definitzeko minbizi hori. Eta gero, RNA mezularia erabiliko dugu bakoitzari egokitutako txerto bat lortzeko, gaixo horri egokitutako txerto bat lortzeko. Beraz, ezinbestekoa txertoak horrela lortzea. Txerto bakoitzak eramean txerto bakoitzea lortzeko 3 bostera bitarteko txertoak behar ditugu. 2019an teknologia hobetu egin genuen, eta horrela 3 bitarteko aste besterik ez genituen beharri izan txerto personalizatuak lortzeko gure entsegu klinikoetan. Horrela, ulertu daiteke nola lortu genuen COVID-aren txertoa hain denbora gutxian zabaltzea, ez? 10 hilabetean besterik ez zergatik, geneukan eskarmentu hori guztia, probestu genuelako, hori aplikatu genuelako, lasterketa hori irabazteko txertoen ekoizpenean aurrera egiteko. Eta horrela bai, ulertu dezakegu nola egokitu genuen txerto hori zepa berri bakoitzari, adar berri bakoitzari, ez? Une bakoitzean sortzen ziren adar berri horiei. Entsegu kliniko horiei esker, pixka bat hurbildu gara gure amets horretara. Zein da amets hori? Hasieran esan dugun hori ez esan behar izatea. Minbizia duten gaixo horiei erantzun hau esan behar izatea. Ez banakakoentzako txertoak lortu ditzakegu, eta espero dezagun gehiago aurreratu ahal izatea bide horretan gaixotasun hori sendatu ahal izateko. RNA mezularia tresna kutxa bat, erraminta kutxa bat da. Zientzialarien belaunaldi ezberdinek horretan lan egin dute eta ulertu dute RNA mezularia molekula biologiko bat dela, ikusi dute nola regulatzen den, ikusi dute nola funtzionatzen duen fisiologikoki, molekula horrek, ikusi da nola erabili daitekeen RNA mezulariaren kimika gure onurarako. Nanopartikulen formulazioak zer nolakoak izan behar duten gure entsegu klinikoetarako. Eta horrek guztiak erraminta kutxa bat eragin du edo sortu du. Eta horrek formatu ezberdinak sortzeko gaitasuna sortu dit, eta bakoitzak bere turboa dauka gainera. Eta turbo horrek patroi hori amplifikatu egin dezake. Hasierako txantilioi hori amplifikatu, zabaldu egin nahi du efektuari dagokinez. Beraz, nanopartikula batzu dauzkagu, zeinetan RNA mezulari hori txerta dezakegun leku ezberdinetara iristadin, eta ez lehen aipatu ditudan konpartimentu horretara, behar bada beste organo batzuetara iritsi daiteke, gibelera, edo, gaixotasunaren arabera, interesatzen zaigun leku horretara, edo organo horretara. Molekula ezberdinak kodetu ditzakegu. Eta zer esan nahi du horrek? RNA mezularia arlo askotara iritsi daitekela. Minbizia da nik hemen deskribatu dudan arloa, baina entsegu kliniko asko daude, oso aurreratuak daudenak gainera gaixotasun infekziosoen arlokoak, COVID-19, eta hor arrakasta handia izan genuen txertoa garatu genuenean, baina bestelako gaixotasun infekziosoak ere bai. Malaria, adibidez, RNA mezularia erabili dezakegu sistema immunologikoa zelula jakin baten kontra bialtzeko. Jarraibideak gainera aldatu ditzakegu. Eta zein dezaiokegu sistema immunologikoari ez erasotzeko zelula hori. Eta horrek balio dezake
zenbait kasutan, adibidez, sistema immunologikoak bere buruaren kontra egiten duenean, artritis reumatoidearen kasuan, besteak beste. Beste aplikazio eremu interesgarri bat, non uste dugun RNA mezularia oso eraginkorra izan daitekena da, proteinen sustituzioan, ordezkatzean, non gaixotasun batera egiten duen. Kasu horretan, proteina hori, proteina horren ordez, beste bat txertatu ezakegu. Parte hartze honen amaierara iritsi naiz. Eskerrik asko, zuen arretagatik, hau gazteentzat jarri dizuet, gazte asko ikusten ditut hemen, behar bada zuek zientzialariak zarete edo izango zarete, bueno, etorkizunean behar bada, zientzialari bihurtuko zinateke, eta mezu bat bidali nahi dizuet. Zientzian, gauzak hasten dira, askotan, hasten dira, oso maila txikian, baina gero oso handi bihurtzen dira. Horregatik, animatu nahi zaituzten, aurrera jarrai dezazuen, ez etxi, mila esker. Bueno, animazioa lehenengo. Claro, baina esan eskerrik asko. Thank you very much, Professor Turesi. Eskerrik asko Turesi irakaslea.